zuretik engertu dena lotuta ustez baina ez hain gara hauskorrak bapatea lurrera lortzen den portzela bezala eta zitz egitea, eta norbera zaztera. Hain gara hula. Dena baztiura, dena da horrela. Ziurtasunekin bizi dena bota dezala lehenengo harria buelta itzuli eta buruan joko baitio eta bihotza utzi txiki egingo baitu horregatik gelditu naiz txiki insektu bat usteldutako airean nola da eta baino eta ez egonre bizitza ulekua ziurtasunetik hain urrun bizi laburrean zabaltza Gracias.